mugak eta banaketa. Hori da, Frantziar eta Espainiar estatuok Euskal Herri langileari inposatu eta honen artean sustatzen dutena. Hori dela eta, gaur, maiatzaren lehenean hautatutako lekua ez da ausazkoa. Irun eta Hendaiaren artean aurkitzen den zubi hau, Frantziar eta Espainiar estatuek Euskal Herriaren aurka baliatzen duten elementua baita. Ederto irudikatzen dituen estatuok mugak inposatzeko eta banaketa ospotzeko duten grina. Euskal Herria jazarri eta okupatzen duten bi estatuok eraikitako muga artifiziala badugu ere, Euskaldunon artean nazio gisa sortzen dituen arrakalak errealitate bat dira. Euskal Herri bateratuaren egikaritzea ekidin eta ipar zein hego Euskal Herriko langileok banatzen gaituen muga artifiziala. Banaketatik arrakalak sortu eta Euskal Herriaren nazio izaera ukatzen zein nazio kontzientzia deuseztatzea xede duena. Jazarpenaz, kolpez eta mehatxu ez gain, banaketa baita estatuok Euskal Herri langilearen aurka baliatzen duten arma. Eta prozesu horretan, mugek funtzioa berezia betetzen dute. Lanesku etorkina biolentatu eta diziplinatzeko mekanismoak baitira, bai Frantziar, bai Espainiar estatuentzat. Bertokoen eta kanpokoen arteko bereizketa sortuta, Euskal Herri langilearen batasunaren gauzapena ekidin eta burgesiaren mesedepeko erreakzioa elikatzen laguntzen dutenak. Euskal Herriko langileok ondo ezagutzen dugun dominazioa baita kapitala eta bere borreroen lenguaia. Kapitalismoan herrialden arteko harreman imperialistak direlarik arau. Bide horretan, tamalez, Donbasen, Palestinan, zein munduko beste 11 txokotan ikusi dezakegun bezala, Europar Batasunak eta Euskal Herriari dagokionez honen parte diren Frantziar eta Espainiar estatuek gerra eta gatazka sustatzen dituzte. Herrialden arteko dominazio harreman imperialista horiek baitira kapitalak bizi duen krisi ekonomikoari aurre egiteko baliatzen duten formula. Periferiako herrialdeen gainesplotazioaren lepora zentro imperialistako herrialdetako bizi maila mantentzea ahalbideratzen diona. Kapitalak krisiari aurre egiteko irabaziak metatzen jarraitu eta burgesen mozkinei zein nagusitasunari eusteko bere beharri izanen neurrirako etsaia asmatu eta gorpuztu dute etorkinengan. Era horretan, Euskal Herriko langileriaren estaturik zaugarriena jarri dute jopuntuan. Baldintzarik okerrenak dituzten eta inork nahi ez dituen lanpostuak betetzen dituzten horiek, Euskal Herri langile osoaren baldintzak kaskartzeko tresna gisa baliatzen dituzten bitartean. Horrela, lana lapurtu eta lan indarraren balioa merketzen dutenaren mamua astinduta, arrazakeria eta xenofobiari bide ematen diharduten banaketa baliatuz, hauek Euskal Herri langilearen barrenean arrakala gisa errotu daitezen, hau bermatzeko atzerritasun legeak, arrazakeria, itxututako txakurren jarduna, impunitatea eta batez ere gaur hemen dugun muga artifiziala baliatzen ari dira. Hortaz, gu gaur ez gaude hemen banaketa elikatzeko, ez da uspotzeko ere. Jardun koordinadoratik, etsaiaren banaketaren simbolo diren mugen aurrean, Euskal Herri langilearen batasuna aldarrikatzeko gaude gaur hemen. Estatu zapaltzaileen mugez gaindi, Euskal Herriko langileon jatorriaz gaindi, iparralde zein hegoalde, bertako zein etorkin, Euskal Herrian bere lan indarra saltzera kondenatuta dagoen oro baita Euskal Herri langilearen parte. Eta Euskal Herri langileari dagokio banaketa sustatzen duten joera arrazistak borrokatzea. Estatuen asimilazio estrategiei zein honetatik eratorritako nazio zapalkuntza eta muga arrotzei aurre egitea. Eta guri dagokigu dominazio harreman imperialistak eta gerrara kondenatu nahi gaituzten Frantziar eta Espainiar estatuei zein Europar Batasunari jarkitzea. Beraz, sozialismoaren bidean Euskal Herri langilea batu.